Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak asteazken honetako saiora. Martxoak 21 dugu gaurkoa eta elkarrizketa bat izango dugu. Madre Coraje erakundetik Alazne Guruzeaga izango dugu, hezkuntzaren aldeko kanpaina mundiala atzo hasi zen eta horren inguruan arituko da. Baina horren aurretik gauza gehiago izango ditugu, esate baterako Izaskun Artigasen erreportaia. Pasaden asteburuan larunbatean Altsasun egon zen, eta han haur eta gaztetxo kantarien jaialdiaz disfrutatzen izan zen Izaskun, eta gero zuek ere disfrutatzeko aukera izango duzue bere erreportaiarekin. Eta gero amaieran musika honen pasaden astean Kondestable Jauregian nigan ispilu batean bezala deituriko ikuskizuna eman zen, errezitaldi poetikoa izan zen eta baita musikaz gozatzeko une bat, kontzertu bat eskaini zelako eta musika honen barne sartu egin dugu. Gero ere horretaz disfrutatzeko aukera izango duzue. Baina lehendabizikoz goazen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 30. hamarkadan gertatu zen 20. mendean, 1933. urtean hain zuzen ere. Alemanian izan zen, Munitzetik 16 kilometrotara. Dachau kontzentrazio esparrua eraiki egin zen eta naziek sortutako lehendabizikoa izan zen. Han 32.000 heriotz eman ziren. 30 urte geroago, 1963. urtean Estatu Batuetan Alcatrazeko kartzela itxi egin zen. Arrazoia edo zergaitia San Frantziskoko badian eragindako kutsaduraren ondorioz. Aztertu ditzagun orain gaurko titularrak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexi dira gaurko unak utzizkigun lerroburuak. Martxoak 21 ditu gaur, albisteekin hasteko atzo Guardia Zibilak atxilotutako 4 lagunak aske gelditu dira Intxaurrondon deklaratu ostean. Belen González Peñalbaren omenaldian terrorismoa goratzea leporatzen diete. Eta Nazional 121 errepidea 15 minutuz moztu dute Arraiz parean, berateko lanek iraunten duten bitartean nazioarteko kamioien garraioa debekatu dezatela eskatzeko. Nafarroako kutxaren desagerpenari buruzko ikerketa batzordeko agerraldi fasea Enrique Goñik, kutxako zuzendari ohiak irekiko du hurrengo aprilaren 13an. Altsasuko auziakin lotutako albiste bat dugu orain. Nafarroako gazte taldeek aprilaren 14an egingo den manifestazioa babestu dute. Altsasuko auziko 8 gaztei elkartasuna adierazi eta epaiketa bidezko eta inpartziala izateko eskubidea aldarrikatu dute hainbat gazte kolektibok agiri batean. Eta Iruñeko udalak Bertzalde Pio 12. obren lizitazioa onartu du. Pio 12. etorbideko korridore jasangarriko obrak Irunlarrea kaletik Basotxo kaleraino eginen dira maiatzetik azaroera bitarte. Eta albiste honekin lotuta, Pio 12. eta Basotxotik 4.483 joan etorri egiten dira bizikletaz egunero. Datu hauek Iruñako udaleko mugikortasuneko alorrak eman ditu. Eta Osasun departamentuak heriotza duineko behatokia abiarazi du Nafarroan dauden hiltzeko moduak eta heriotzaren prozesuari dagozkion pertsonen eskubidetan emandako aurrera pausoak ezagutzeko. Eta albisteekin bukatzeko, euskararen ofizialtasunaren alde larunbatean kalera ateratzeko deia egindu Euskal Herrian euskarazek arratsaldeko 5:30 abiatuko da autobus geltoki zarretik. Ea zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarretatik 20% ez da etxean hiltzen naiz eta hala izatea nahiago duten. Azaleko argazkian, atzo belateko tunelak obrak dauden bitartean ibilgailu pisutsuak desbideratzea eskatuz egindako manifestaldia erakusten da. Azpian izenburu hau dago. Lehendabiziko protesta N121an. Diario de Noticias egunkarian,
Goikaldean lerroburu nagusian, 2010 urtetik atzerrira joandako nafar kopurua basuena da oraingoa. Diarioen notiziaseko irudian ere, N121 Belateko tuneletan emango diren obrak direla eta atzo egindako manifestaldia ageri da. Titularra hurrengoa da. Protesta eta N121 autobidearen mozketa. Gara egunkarian, Goikaldean azaleko argazkian, Olatz Dañobeitia eta Antxon López ageri dira. Atzo atxilotutak izan ziren ordu batzuez eta gorestea leporatuta. Izenburu hau laguntzen du irudiak. Itxaurrondon oraindik ere atxiloketak kontakizunaren batailaren aitzakiaz. Beherago lerroburu nagusi hau irakurri daiteke. Sánchezek Turulli paso ematen dio ze planean legislatura irekitzeko. Euskal komunikabideekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian daukaguna. Azaleko argazkian ere Gara egunkariak egin duen moduan, atzo atxilotutak izan ziren pertsonak ageri dira eta hor titular hau ageri da. Euskal presoen harrerak ituan. Beherago lerroburu nagusia daukagu, Sarkozy atxiki dute Gaddafik ustez emandako diruagatik. Eta oraindik beherago bigarren irudian, Toni Komin Kataluniako Osasun Kontseilari erbesteratua agertzen da eta bere hitzak lerroburua osatzen dute. Bere hitzek. Erbesteko gobernuak eman behar dio segida urriaren 1 aginduari. Ezkerreko zutabean beste berri batzuk ditugu, lehendabizikoan Ciudadanosen olatuaren euskal doinuari begira izenburua duen berria, horren azpian 1977ko amnistia legea ez ukitzea erabaki du Espainiako Kongresuak. Horren azpian iparraldean 3,9 ugaritu dira lan bila ari direnak naiz eta langabezia jaitsi. Kirolari dagokionez, Javier Martxenaren hitzak ageri dira. Nazioarteko maisu titulua lortu eta euskal jokalaririk onena izatea da helburua. Kultura atalean aurten ere 2 egunez ospatuko dute Sarako idazleen biltzarra. Eta azkenik bizigiro atalean, etorkizunaren aztarnak izenburua daukan edukia agertzen da. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goian ezkerraldean, Altsasuko gazteen aldeko manifestazioari sostengua eman diote hainbat gazte antolakundek. Alboan eskuinean Sagrario Aleman Bianako printzea sarirako hautagaia. Beherago ezkerrean jarraituz, euskararen ofizialtasunaren alde larunbatean kalera ateratzeko deia egin du EHek. Eta amaitzeko nahi nuen abiapuntu bat eta hori nire herrian eta etxaldean aurkitu dut. Manez eta Kobreak izeneko proiektu berria aurkeztu digu Thierry Bizkari, Kalakan taldeko sortzaileak eta aipatutako hitzak berarenak dira. Egin dezagun aurrera gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur arratsaldeko 7:30 Golen Baionan LGTB zinema eta arte eszenikoen jaialdia zinegoak jarraitu egingo du proiekzio batekin. Feminista pelikula emitituko da edo botako da eta ondoren eztabaida izango da. Doakoa. Gaur arratsaldeko 7:30 ere Nafarroako Antzerki Eskolan irri zikloak jarraitu egingo du. Antzerkia euskeraz izango da, beti egiten duten moduan, eta gaur sexigentziak askatuz eta Pantxika Lamur nik egin beharko etako obretaz disfrutatzeko aukera izango da. Sarrerak 3 euro balio du. Bihar arratsaldeko 6etan Itaroa espazioan DJ teknikak eta baliabideak ezagutzeko aukera izango da tailer batekin, Artika elkartearen eskutik. Doakoa. Ostiralean eta igandera arte arratsaldeko 5etan Baluarte jauregian Expo Familyren bigarren edizioa ospatu egingo da. 0-12 hilabetetako umeentzat izango da eta sarrerak 2 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean ekitaldi gastronomikoa. Ezagutu eta dastatu Lodosako pikilloko piperra, sarrerak 5 euro balio du. Eta amaitzeko ostiralean gaueko 9etan Noaingo Zentru Kulturalean antzerkia eskainiko da. Salir de cuentas a los 50. Sarrerak 6 euro balio du.
Zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Goizean goiz prezipitazio txiki egingo duan hemenka elurkota 300-500 metro inguruan egongo da. Goizean 500-700 metrora igoko da. Ipar osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Egunaren bukaeran indarra galduko du. Temperatura gutxi igoko da, izotz txikia egingo du. Ostegunean goizaldean eta goizean goiz zerua tarteka lainotsu egongo da eta baliteke prezipitazio txiki egitea. Eguerdialdean lainoa gutxitu eta zerua laino gutxikin geratuko da. Goizaldean elurkota 500-600 metro inguruan egongo da. Norabide aldakorreko haizea ahul ibiliko da. Egun amaieran hego osagaiko haizea nagusituko da eta indarra hartuko du. Temperatura minima gutxi edo nahiko jaitsiko dira eta maximoak nahiko igoko dira. Ea zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruña herrian. Galarko zendean adibidez, eskolarako diru laguntzak eskatzeko epea irekita dagoeneko. Eskaera aurkezteko xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Bestalde, Huesibarren beste albiste hauek ditugu. Udala toki garapenerako plan estrategikoa garatzen ari da eta horren ondorioz datozen egunetan gaur hasita lan mailak gauzatuko dira. Bertan, Ibarreko hainbat ekonomia eta gizarte eragilek hartuko dute parte. Gaur eguerdiko ordu behietan, aipatu dugun moduan, lehendabizikoa izan da, eta merkataritza, ostalaritza eta turismo alorretako maila izan da. Azkenik, Huesibarko irudi korporatiboa aukeratzeko edo hautatzeko lehiaketan, 21 proposamen aurkeztu ziren, eta Pablo Pagola Mateok irabazi egin du. 3 mailak emandako puntuetan oinarritu zen ebazpen hori. Mahai teknikoa alde batetik udalaren teknikari batzuek eta Ibarreko 3 diseinatzaileek osatuta, mahai politikoa talde politikoetako zinegotzi banak osatuta eta alkatea buru izanik bestalde, eta azkenik partaidetza maila. Etxauri herriarekin jarraituko dugu. Martxoaren 14ko udalaren osoko bilkuran lurren enkantea egingo dela adostu zen. Epea martxoaren 31an bukatuko da eta informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Bestalde, martxoaren 25ean goizeko 11etan Etxauriko krosaren 24. edizioa ospatuko da. 7 kilometroko ibilbidea izango da, eguneko 6,5ko desnibelarekin, eta interesa dutenak aurre inskribatu ahal dira rockdesport.com evento/etxauri helbidean. 1987 urtetik Saharako lagunen Nafarroako elkarteak Tinduf errefuxiatu kanpamenduetatik haurrak ekartzen ditu udaro. Horrek diru gastu handia suposatzen du eta horregatik erakundeak taldeko babes hartzea oporrak bakean 2018 izeneko proiektua jarri du martxan nahi duten guztiek beraiekin kolaboratzeko. Informazio guztia Etxauriko udalaren webgunean zintzilikatuta dago. Etxauri alde batera utziz, amaitzeko Iruña hirian beste albiste edo berri hauek ditugu. Hasteko Iruñako udalak Pio 12ren etorbideko korridore jasangarriko obren lizitazioa onetsi egin du ia 2 milioi eurorekin, eta lanak azarorako amaituta egon beharko dira. Pio 12 eta Basotxoak bide gorririk ez izan arren, txirrindulazko 4.485 desplazamendu ibiltzen dira hortik egunero, Iruñako ardatz ziklista nagusietako bat izanik. Hiri arteak Macbearen gelatina gogorra aurkeztu du 59 artistaren 200tik gora obraren bitartez trantsizioa eta 80ko urteetako kontakizuna berrikusten duen erakusketan. Denda naiz programaren 3. edizioan proiektuak aurkezteko epea martxoaren 28ra arte edo 28an bukatu egingo da asteazkenarekin. Luzatu egin da epe hori.
Ingurumen Hezkuntzako Museoaren aste honetako proposamena elikadura sistemaren alternatiben inguruko bideo foruma izango da. Baita hazien eta dirurik gabeko truketei buruzko bideo forumak ere. Gaur Milagrosako Zibiboxean memoria egunero 15 minututan lantzeko ariketak erakutsiko dira. Gaur izango da, esan bezala, arratsaldeko 7:30 eta sarrera librea da. Hori bai, gonbidapena aldez aurretik han bertan Milagrosako Zibiboxean erretiratu behar da. Gaur nazioarteko poesiaren eguna da, eta hori dela eta Zibibox sareak Con otras palabras zikloa antolatu egin du, errezitaldi poetikoekin eta baita autoreen abestiekin. Izan ere, pasadeen astean, horietako batetan egon ginen eta gero musika honen emititu egingo dugu. Martxoaren 24ean eta apirilaren 7an 9 eta 12 adinen tarteko aurrei zuzendutako sukaldaritza tailerrak egingo dira Zabalguneko eta Ermitagainako udal merkatuetan. Eta izen emate epea irekita dagoeneko. Informazio edo xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Iruñea, Iruñerriko udaltzaingoen kooperazio hitzarmenera batu eginda eta koordinazio atalaren parte izatera pasa da ere. Krispilak elkarteak Txandreako baratze ekologikoa eta komunitarioa kudeatuko du ere hemendik aurrera. Kubako La Habana hirian mugikortasun jasangarria bultzatu nahi duten kooperazio proiektu bateko ordezkariak Iruñeatik pasatzen ari dira hiriko praktika onak ikertzeko. Iruñeak elur alertak desaktibatu egin du, nahiz eta atzo elurteekin izandako egun hori izan. Eta amaitzeko Down sindomearen nazioarteko eguna da gaur, eta horren ondorioz Motxila 21 musika taldeak bideoklip bat egin du eta orain bideoaz disfrutatzeko aukera izango duzue. Hortxe uzten dizuegu. Es un piacere, nos piace mucho estar aquí en esta bella localidad. Grazie. Eskerrik asko etortzeagatik, muchas gracias. Andiamo avanti.
aplauso a 2021. Di più. Ahí. Administrari kontablea behar da Iruñan. 15 ordu astean goizez hilabetean 660 euro gordinak. Kurrikuluna bidali info@abildua zamariasesores.com elbidera. Matematika, fisika, kimika irakaslea behar da Sarrigurenen astean 18 ordu terdi astelenetik ostegunera. Interesatua bidali kurrikulunak info@abildua akademialemon.es elbidera. Bezeroen arreta lanetarako 2 langile behar dira Leroy Merlinen astelenetik ostiralera astean 30 ordu, urteko soldata 14.700 euro. Interesatua bidali kurrikulunak sara.olasagarre@abildua-leroymerlin.es elbidera. Osasun larrialdi zerbitzu lanetarako 2 langile behar dira lanaldi erdian asteburuetan Iruñan. Kurrikuluna bidali info@abildua-dianavarra.es elbidera. Altzari muntaketarako langile autonomoa behar da arren. Kurrikuluna bidali info@abildua-endiconsulting.com elbidera. Erronkariko udalak idazkari kontu hartzailea kontratatuko du. Lanaren oinarriak Erronkariko udalean edo Agoitzeko enplegu bulegoan. Eskaerak aurkeztu behar dira martxoaren 6 baino lehen. 0-3 urte arteko aurrekin lan egiteko hezitzailea behar da Uharten lanaldi osorako goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuennos@uarte@abildua-gmail.com elbidera. 0-3 urte arteko aurren zentroan garbiketa lanetarako persona behar da. Lanaldi erdian goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali zuennos@uarte@abildua-gmail.com elbidera. Eraikuntza enpresa batek administraria behar du Iruñan lanaldi osorako kurrikuluna bidali reforma3.sl@abildua-gmail.com elbidera. Sukalde laguntzailea behar da Barainainen ostegunetik igandera bitarte. Kurrikuluna bidali sukaldaria-baranain@abildua-gmail.com elbidera. Langile kudeaketarako administraria behar da lanaldi osorako ordutegia goizeko 8 ordubitara eta arratsaldez 3 5 eta 4 urtenetara. Kurrikuluna bidali recursosumanos@abildua-uagn.es elbidera. Adin txikiko umeekin lan egiteko psikologo klinikoa behar da Iruñan, lanaldi osorako ordutegia goizeko 7:30 3 Kurrikuluna bidali selekzion personal 4077@abildua-gmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@abildua-gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Donestebe.